Araia! Berandu iritziko zara! Power up! Buatze ona! Geldialditxo bat egiteko denbora daukat. Azkenean buelta hon kapitaina bizirik zegoen! Ha! Arrapatu zaitut! Oh my god! Kolofort haren eskara egin daiteke jara? Araia, adigun, jope. Ez dakit ziostia gertatu zen atzo, baina zuen errua izan zen. Baina, iso! Errez, iristear izango da eta. Nire gazak? Si Kristo? Ez. Oh, ez. Oh. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Egun on, beti berandu. Gaur ia ordurako iritsi zara. Barkatu batxe. Aizu, ez alzen den aldatu behar? Bai, ez da momentua. Barkatu, berandu iritzen naiz elkarrizketara? Edo agian goizegi? Hirukote, klasea eta gero hemen geratu nahi duzue? Barkatu, Arantxa. Ei, gaur musen bagun taldea jotzen nik. Araia, zuri kriston pila gustatzen zaizu, zergatik ganez bat entzutera. Gaur gaizki, Asko zobeto shopping egiten badugu. Idazlana bukatu behar dut. Bai. Baina, idazlana bukatuta zenuen. Baina errepaso bat egin behar diet, bai. Eta gero zer, errepasotatakoa errepasatu berriro? Eta errepasatutakoaren errepasoa errepasatu ostean, Inga pitzin, zerbait egin nahiko duzu, ez? Nahi bai, baina zin. Gainera, aurreka uste? Araia. Aizu, begiren hori ikusi duen. Benetan, ez dakit zer ikusten diozu. Ba ez dakit. Behar bada begirada perfektua, herribarre perfektua, eie perfektua. Kepan peina itxuziagoak ikusi ditut. Bueno, barkatu. Martxan egin behar dut, bale? Agur. Eta honela gusten gaitu. Ez dakit zer ikusten dira. Onartaz Zoiozu. Ikastolako mutil guapoena da. Agertzen denean guztiak kamara motelean dagoela dirudi. Perfektu egia da. Seguru zerbait ezkutatzen duela. Bai, seguru txakurkumeak jaten dituela. Bai, hori izango da. Hala, guazen, izazki batera gomiatuko zaitut. Venga, aprobetsatu. Alkaden jauna! Jauna! Gure gezurteroa, non sartu zara?
Botereak ematen dizkiazu eta bapatean kendu edo zer. Berriro bueltatu zara, Araia Agirre. Kontu gutxiago, Kriston bronka bota diate berandu iristeagatik zure kulpaz. Nire kulpaz? Bai. Nirea? Bai. Nirea bakarrik? Bai. Berriro ere berandu iritsi zinelako? Bai. Berriro? Bai. Orduan berandu iristen zara normalean? Bai. Orduan, kulpa ez da zurea? Bai. Osea ez, ez liatu. Araia Agirre, gaur bestela ere berandu zindua zen. Berandu iristeren kulpa zurea da. Baina, Orduan zure botereak galdu zenituen, ez da? bai, autobusak alde egin zidan, eta ez... Autobusak alde egin zizun, beraz, autobusak alde egin izan ez balizu, garaiz iritsiko zinetekeen? Bueno, bai, teknikoki bai, baina... Dena den ez diot zentzurik ikusten, ze superbotere erabili zenuen? Superabiadura? Bizkorrik jokoan bezala? Eta naiz eta superabiadura erabili, etzinen eskolara garaiz heldu. Bagian izango da, bidean geldialditxo pare bat egin nituelako... Geldialditxo pare bat. Bale, bueno, akaso nire kulpa izan da. Eta barkatu lehen agure gezurteroa deitzeagatik. Haserren nengoen. Bueno, ez diot garrantzirik emango. Araia Agirre. Bale, derto, orduan botereak berreskuratu ditzaket. Segurago sentitzen ez Ez errela. dituzu botereak galdu. Botereak agortu egin zaizkizu. Esan izun ba, 24 orduan behin, botereak kargatu egin beharko zenituen. Kargatu? Etzenidan hori esan, Enizun esan? Ez! Zea raroa, ze normalean ez ditut gauzak ahazten. Aizu, ez zenuen ikusiko nire makulua ez da. Zure eskubiko eskuan daukazu. Eskerrik asko, Araia Agirre. Bueno, eta nola kargatuko ditut botereak? Atzo egin zenuen gauza bera egin behar duzu. Partida bat jokatzeko fitxa sartu, eta listo. Bikain, bale, eta nondik aterako dut fitxa? Eskutan daukazu. Gogoratu, zintzo jokatu eta zuzendu zuk zure bizitza, ez dezatzela zure botere zuzendu. Bai, jauna. Agur, Araia Agirre! Eta nire makulua non Kristo sartu dut. Ez zara nitaz librauko zagutxo.